Egunon guztioi, eskerrik asko etortzea gaitik. Gaurkoan, datorren otsailaren 28ko udalbatzara Bilduk eramango duen mozio baten berri ematera etorri gara. Mozioa hain zuzen Patakon, orain arte Patakon moduan ezagutu dugun eraikinaren aferaren inguruan datza. Gogoratu behar dugu lehendabiziko gauza, zera da, Patakonen gaia komunikabideetara iritzi baldin bazen, bere garaian aurreko urteko maiatzean, Batiko eta Uribarriko gazteek hartutako iniziatibaren ondorioz izan zela. Gazte hauek iniziatiba hori hartu izan ez balute, egun, eraikin huts baten inguruan hitz egiten jarraituko genuke. Uste dugu okupazio horrek agerian utzi zuela. Ez bakarrik jabeen utxikeria, baizik eta baita ere 50 urtetan udalak auzo baten erdigunean kokatua dagoen eraikin honekiko eduki duen azio falta nabarmena. Ekainan gogoratu behar dugu ere gai hau udalbatzara eraman zela, eta uste dugu udalbatza horretako eztabaidan agerian geratu zela. Ez bakarrik Uribarrin, baina Uribarrin eta Matikon ere ekipamendu falta nabaria dagoela, baieztapen horretan talde guztiak adostasun batera iritzi ginela esan daiteke, bere garaian irigintza saileko zinegotzia zen Ricardo Barkala barne, baina desadostasun puntu bat bazegoen ere udal taldeen artean. Eta desadostasun hori jabetzaren aferan zegoen, jabetza pribatuaren aferan. Guk uste dugu, azkenean aitzakia bat zela, beraien inakzio falta justifikatu ahal izateko. Baina jabetza arazori, jabetza pribatuaren arazori desagertu da. Duela bi hilabete komunikabideen bitartez jakin genuen, auzoko gazteekin bildu nahi izan zuten jabe horiek, eraikin horretako jabe horiek, udalarekin bildu egin zirela, eta ez hori bakarrik, 85 urtetan zehar, eraikina udaletzeari pasatu diotela, baldintza bakar batekin. Eraikin horren erabilera, etekin sozial edo ondorio sozial bat eduki behar duela Bilboko hirian. Berri hori, esan dugun moduan, komunikabideen bidez jakin izan genuen, eta horren ostean ere, komunikabideen bidez jakin izan genuen, udalak dagoeneko bazeukala erabilpen bat eraikin horretan kokatzeko. Hain zuzen ere, ekintzaileentzako zentru bat, enpresalde bat hain zuzen. Baina, uste dugu, udalaren jarrera hori kontraesankorra dela bi norabidetan. Lehendabizikoa, gogoratu behar dugu, udala izan dela 2012 urteko abenduan, momentu horretar arte martxan zituen 4 enpresaldeetatik 3 izteko erabakia hartu duena. Gogoratu behar dugu, momentu honetan 4 enpresalde horietatik soilik bakarra irekita jarraitzen duela, La Cantera plazakoa hain zuzen ere, eta plaza horretako enpresalde horretan oraindik 125%-eko utxunea dago enpresa berriak kokatu ahal izateko. Baina kontraesankorra da baita ere, eraikin honen erabilera zehazterako orduan hartu duen jarrera, hain zuzen udalak abiatu duelako auzoen bihotza izeneko proiektu bat. Eta proiektu horren helburua da, ez bakarrik udala, baizik eta udala eta auzoetako talde eta eragileen artean erabakitzea zeintzuk izango diren auzoarentzako etorkizunean estrategikoak izan daitezkeen proiektuak eta ze behar dauden auzoetan. Iruditzen zaigu proiektu hau dituen dimentsioengatik eta kokapenarengatik estrategikoa izan daitekeela Matiko eta Uribarriko auzoarentzat. Eta horregatik ez dugu ulertzen zergaitik kasu honetan udalak erabileraren erabakia hartu duen inorekin kontsultatu gabe. Esan behar dugu, orain arte udalak defendatu edo bere inakziorako aitzakia jabetza pribatuaren atzean eskutatzen zirela, baina kasu honetan aitzakia hori desagertu da, eta guk argi daukagu. Udalak eztabaida eta parte hartze prozesu bati ateak ireki behar dizkio, Irazabal eraikinaren erabilera zehazteari begira.
Gogoratu behar dugu, 1100 metro kuadro hori buruz hitz egiten ari garela, 6 planta ezberdinetan. Eta uste dugu bateragarriak izan daitezkela, ekintzaientzako bideratutako hainbat jarduera, baina baita ere, auzoa lan bolondresa egiten duten pertsona horien beharrak asetzeko espazioak egokitzea eraikin horren baitan. Guk, udalbatzan, hori da eskatuko duguna. Alde batetik, ematen zaion erabilera hori, eragin positiboa eduki dezala auzoan. Eta bestalde batetik, erabilera zehazteko elkarrizketa eta parte hartze prozesu bat abiatu dezala. Orain arte, udaletzeko udalbatzan jorratu diren bi kasutan, Kukutzakoan eta Patakonekoan, jabetza pribatua zen aitzakia, baina zein da orain udalak hartuko duen jarrera jakinda, orain Matiko 6 kaleko eraikina udalarena dela 45 urtetan zehar.